Donostiako Espai Katalunia edo Katalanen etxeko bi arduradunekin hitz egin dugu. Kristina Katalana, Igor Euskalduna. Biek adierazi digute etxipenez eta kezkaz bizi izan dutela prozesu katalanak izan dituen eraso guztiak. Harridura ere eta haserre ere nik esango nuke bai, jendean artean ere somatzen dela haserre hori, ezta? Baina ilusioz antolatu dute Donostian iganderako botazioa. Egun horretan gainera, Behobia dela eta Katalan ugari izango dira Donostian eta adierazpen askatasunaren aldeko festa izatea espero dute. Bertan badagoela beharra eta nahia espresatzeko. Katalunian boto ematera jende asko joango dela uste du baita Luis Landak ere. Berak 30 urte daramatza gure artean eta ez du ulertzen Espainian dauden ustelkeria arazoekin kontsulta debekatzeko horrenbeste energia jarri izana. Podrían mirar más eso que evitar que se haga una consulta. Berak baiezkoak irabaztea nahiko luke, baina ez du oso argi. Tengo mis dudas de que salga el sí, Daniel Gómez Katalunia radioko korresponsala da Euskal Herrian, prozesuaren hasieran zalantza asko zituela esan digu, baina orain aurrera doala ikusita ilusioz. He de confessar que jo he passat de l'escepticisme a la il·lusió. Igandean Katalunia eta Espainiaren arteko harremanetan mugarria jarriko dela uste du, desobedientzia ekitaldi masibo izango dela. Un punt d'inflexió en les relacions entre Catalunya i Espanya de manera inevitable i a més, el 9 de novembre no acaba res, comença tot. Igandea, egun handia izango dela, denek argi dute.